basura ekarri, balakin direto kargau kamiona eta dena direto berterro. Osea, inongo reziklaui eta ez inongo ezer ingabe. Da, entortzen zana, eh? Bidoia korrosibokin, inflamabliak, osea, danetik. Amianto, danetik. Danetik, eh? Danetik. Ez maskari egit ez ezagaz. Neu, egon nahi gainea, behar Hernaniko etxe bizitzatik amianto geisten, eta ezerrez, ez trajeik, ez maskariek, eta zazer. Nausikia izuzek komentua guandikan, eta guandikan, hau jarri behar ez da izan gara eta nik ez dutela, hori beste balio. Eta kamiona gainea jute zian, horaino pasauta. Media, berroita hamar bat tonela. Berroitik angora ezin da. Media, neu kamionak iruro tonela ginde, eaman ditut, osea, hau garri. Kamionekin, amianto gainean ibitzi ginen. Amianto bakarrikan ez. Kamioi bat etorri ustutzea, kamiona ustu, buldozerra etorri, bultza, eta haren gainetikan, atzeaino sartzeko. Atzeaino sartu, kamioetikan jetxi, eta ezin arnasi gartu, amoniako usai ikirarri jazelako. Eta, hola, niki jartu, zuhura tapau, eta ezin arnasi gartu, atiek iriki, ustu altzan azkarren eta martxan. Eta hoi neuri gertatu zait, ez bat, eta ez bit, ez da iru. Eta neuk ikusi ikutan kamionet trailerra etorri, bidoia ustu zen peligrosonak, ustu, utxik zen, ustet, batzen nahi, utxik zela, ustet, eta plakak kendu kamionai eta martxan. Hoi neu ikusi zen da. Normalen kamionak permisu eta dakena peligrosok eta emateko, obligatuta daude, karreteran ibiltzeko plakak ematia. ADR osatzen zaiona. Da kamiona etortzen zen plakakin, ADR-ekin zea berteroa, ustu, plakak endu eta matxa. Hoi, behin ikusitan hori. Eskombru eta han sartzen zen gutxina. Euneko asko jota ze, hogei bat, beste egitzegu, bestelako materialak. Asko sartzen zen papeleko loiak, horrek ez du bateko patatzen. Igual egunean sartzen ziren berroi kamia, olakua. Da, haren gainean sartzen zen un kamion eta jota dena unditu ikizan, baina unditu, askotan makinakin bultzen bihar kamionatatzeko, askotan. Da, jota gora, astetik anastea, berteri bitiotzen zen igor, iru bat metro. Baina olaxe, gauza dira bezala, eta aldapa kristuena. Baina iotzen zinak kamionakin da beldura bat ezun. Hane aiatzetzana, jota mendile ikendu, zabaldu altzana, ordena hartzen zen, ordena, den. Haneu askotan esan, noaino hilo behar zuen. Bai, areaino, eta ez egin zer, da, areaino, ez alda gehiagin. Hemen asko hilotzen eziate, eta nahi esan ziaten Joakine semia zala. Joakinek semia sartu zuen lanian, ogei urteko semea, eta retruekin zebilen. Denbora hartan, ebile asko jena izan. Aizian, hane fotografi bat periodikoan etorri da, kamil zisterna, han behera nola salutadon, uain zuen, ua zabaldu eta nor nire gota. Haren segidon, baserri gainin dauna, baserri gehatzezian enba metroa, 200 metro asko jota, hantxe aizian pendizea janda lurrak ateatzen. Egon zan Luizia egon zan, makina harrapau egin zuen, makina tapau eta hoi bakarrik ganez, bolkau egin zuen. Eta lortu zuen, mutila bizi ateatzea. Baina gueak eta uzan, isi-silik. Ez egun damabia eta inioa ez zuen, betiu. Emergentzita eta inioa ez zuen, betiu. Hemen jendia, enpresa asko, diru asko indue. Osea, hemen diru asko eta guain daun prekupazio bakarra, haber noa gota behar dituen hori denak. Hoize da prekupazio bakarra. Hor bi pertsona gehatu diala hor azbinda, hori inori etzegi batea solik. Hoi ez zegin horri batea asolik, asola ez dira bakarra, ez da hola boen bertere da, eta haber noa gote behitue. Oke, ikusten nahi dira, be patrikak murrizten nahi dira. Hoi dena bakarren batek bagiago inbiar du. Eta hamen Eusko Jaurlaritzak badaki, hoi garri. Hemen responsabilitate asko doa, asko doa. Negu lertze eta gertauta gehurren honen, egon behar ziela 6-8 pertsona ja kartzela. Ose garri. Eta hamen dena jendia loixilik. Enpresa, zein itzen gobe, zein esango. Inora ez du esango, hoi garri. Hemen berte enpresa bat dao, bertero bati
hilero dirua sopatze jona, eta esate jo, nik horren beste diru emateit hilero, baina enpresa hori ez utzi sartzen, be kompetentzia dalako. Baina, amen non bezala, doife. Eta hasi. Amen basuren asunton, amen do mafia bat, baina, inkreibe. Eta laupesta patuz, langilei, eta beste bizilekin jokatzen.